esan du, 15 urte nunían hasi nintzen, empecé de aprendiz, y entonces el oficial siempre tenía un aprendiz, solemos estar al lado. Y he disfrutado mucho de la mecánica. Yo también espero que vosotros lo toméis con calma, que aprendáis y que disfrutéis de lo que estáis haciendo. Se trata de disfrutar. ¿Cuál era el horario de trabajo y cuántos días a la semana? No había sábado inglés. De allí a unos años empezó el sábado inglés. Fabuloso. Glorioso igual. Gero toke zapatu guzua jai, bueno. Oin dabiz, berez, untxe, barixakoa behai pintzen nahi dut jendeak. Zer, lastaie. Topaketa hauek niri oso interesgarriak iriste jataz. Egia esan interesgarria iruditzen zaiz, behaiek gure epoka ezberdin baten bizi da, eta orduan beste egoera batzuk bizi izan ditu behaien txikia zianean. Eskola euskaldunak. Gure sasoian euskararik ezan existitzen, eta hor txamaitzen dut. Osea, dana ikasi gendun erderaz. Uste dut pioat ikasi dugula gu beraietaz eta beraiekutaz. Ze azkenian beraiek gauza batzuk bizi dabe eta beraiek pioa dakite gauza askotaz gu ez dakiguna. Pozgarria, hola gaztiek ikustia, eure jartzen duen interesakin. Oso posek ditxu dira eta ikusi dute gu ordenagailu esan dugula guztia eta errazagoa dakagula gauza ezberdinak iteko. Lo que me ha sorprendido son las instalaciones, que son una maravilla viendo lo que nosotros teníamos. Claro, guk bizi deun teknologi berri hauek behaixek hasiera baten ez zituen eduki, da behaixen evoluzio hori nola jundan ikustie, da behaixen eskutik ezautzie behaixen esperientzisek oso interesanti izan da niretzat. Alde handia, Jesus, guk ikase genuen bezala, ez genuen Uan esaten duten bezala herramientak ez genuen, oso gutxi, eta beraie dakate, danetatik dakate. Iruditzat esperientza politx bat, jakitzeko eurak ze bizi izan deuen, eta konparatzeko guk zego zen bizitzen, guk azkenean dakaula segurtasun geixo eta preparago gozela, eta azkenean eurak ataia da lan mundura ize jakin gabe eta hola. Bihar debena da baloriak, osea, geu ere ez ginala beste munduko fenomenuak eta ingen duzela gauzak. Sasoi horretan, zakagun danok lana gainera. Segitxuan danok pleau ginean, lanian, handra asko, eta momentu horretan nik uste dut gure sasoikuak hasi ginela lana etxen eskonduta gero, eta hori importantia zen. Ez genduan nahi itxian geratzia, eta hala jarritu ginean hori bai, lana etxekua, kanpokua, eta nahiko gogorra izan zen, baina gratifikantia. Egia da horrelako pertsonen izaera eta optimismoa ikusita gogoa ematen dizula, benetan gizartean esku hartzeko eta bihar duten pertsonei laguntzeko. Horrek pila bat motibatzen du ikasten eta formatzen jarraitzeko.